ikusi dugu noiz eta zen noranzko daukan induzituriko korrontea, hori zen Lenzen legea, eta orain ikusiko dugu Faradayren legea, nun kuantifikatzen dugun hori. Orduan, kuantifikazio horretan, neurtzen duguna, edo ondorioztatzen duguna da, zein den indar elektroeragile induzitua. Laburtzen da IEE bezala, eta lehendabiziko gauza da jakitea indarra deitzen bada ere, ez dela indar bat. Berez da potentzial diferentzia bat. Beraz, unitateak izango dira volt. Ikusi dugu noiz induzitzen den korrontea, eta ikusi dugu baita ere, hemen, zuzendu hau mesedez, korronte induzituak fluxuaren aldaketaren kontra egiten duela noranzkoan. Eta ikusten da, eraberean, korronte induzitua eta fluxuaren aldaketa proportzionalak direla, zuzenki proportzionalak direla. Eta bestetik ikusten da aldaketa hori zenbat eta azkarrago gertatu, orduan eta indar elektroeragilea handiagoa dela. Eta Lenzen legearekin ikusi dugu zein den noranzkoa, dela aldaketa horri kontra egiten diona. Orduan, guzti hori formula batean jasotzen baldin badegu, daukagu epsilon. Epsilon honek adierazten du indar elektroeragilea. M da batez bestekoa, media, minus honek adierazten diguna da kontra, aldaketa horri kontra egiten diola. Eta aldaketa, fluxuaren aldaketa nola neurtzen dugu denboran zehar, izango da delta phi, zati delta t, ze denboratan gertatu den aldaketa hori. Orduan, delta t hau oso txikia baldin bada, izango genituzke diferentzialak. Eta orduan, izango genuke adierazpen hau. Epsilon, hau da indar elektroeragile induzitua, berdin minus diferentzial phi denborarekiko. Dakigun bezala, fluxu magnetiko hori aldatu daiteke 3 modutan. Bata da eremu intentsitatea aldatzen baldin bada, hau da, beren balioa aldatzen baldin bada, eta B hori dago hemen barruan, fluxuaren barruan, azalera aldatzen baldin bada, berriz ere hemen barruan, edota angelua aldatzen baldin bada. Angelua aldatzean gogoratu fluxua dela B biderkadura eskalar S, beraz, B bider S bider kosinu angelua, beraz, angelua aldatzen baldin badegu ere, lortuko dugu aldaketa eta lortuko genuke indar elektroeragile induzitua. Beraz, korronte bat induzitzea. Eta honekin, hainbat ariketa egingo ditu. Ariketak egiteko, egingo duzue prozesu hau. Lehendabizi, ikusiko duzue zein den beren noranzkoa eta azalera, lehendabiziko azalera adierazteko, suposatuko duzue espira hori errekorritzen degula eseren noranzkoa eta berenak berdinak izatea, posible baldin bada. Gero, indar elektroeragile induzitua kalkulatzen degunean, ikurra ateratzen baldin bazaigu minus, horrek esan nahiko du sortzen den indar elektroeragile induzitua dela S egiteko suposatu degunaren kontrakoa. Berriz, epsilon positibo ateratzen baldin bazaigu, horrek esan nahi du indar elektroeragile induzituak daukala S-ek zeukan noranzko berdina. Hau da, S egiteko egiten dugun bidea eta intentsitateak jarraitzen duen bidea berdinak izango direla. Eta hau da dana momentuz. Edozein zalantza baldin badaukazu, mesedez iruzkinetan utzi eta erantzungo dizut. Gero arte!